cuando pides Telepizza, solo quieres que llegue Telepizza. Se acabó la espera. Ahora te llevamos la nueva pizza tres pisos por 7,95. Bai, ondo hasi geha 2014 urtea, ondo jolasten ari geha, eta dinamika horrekin jarraitzeko esperantza dazkegu, eta joko horrekin, eta orduan espero dugu partio aurrera teatzea. Bai, nahiko ondo, osea, partio zai ezen zan, baina nahiko ondo aritu ginean, gola sartzerak orduan, nahiko ondo hasi geha urte honetan, eta badirudi porteria horren errastasun gehiago dezkagula, porteria beba ustea nahiko positiua da guretzat eta aurrea jarraitzea. Bueno, ba, akigu koieren ze bere kanpon nahiko partidu zaiak izaten diela, eta ez dugu espero hemen gauza errastasun gehiagoi. Ta, ekipo nahiko indartsua da, beti amaiera arte hortze ibiltzen dela indarraekin, eta ez digula partidu hona egiten utziko, eta partidua aurrera ateratzea espero dugu.